Zein izan da zuretzat momenturik onena? Hombre, ez dakit ba. Zaila ez? Bai. Hainbeste izan dira. Nola zan, txikueldina eta nola zironik? Neuk ere kilometro batzuk egin dituen, Oain bat aukeratzeko eta nola beldurgarriena bintzat beste azpeitik ura, Toreatzen xexenaren aurrean txikia zen, baina beldurra pasa nuen, Ikeragarri gainera, Ez da torrola! Ha! Ha! Aurre, Ha! Txikito gabiria. Vale. Andonik agur esan, Agur. eta Alex etorri zitzaigun. Nola etorri gainera, kosta zitzaigun asmatzea zein ote zen lagun berria. Eta ara, zein izango eta Sardui jauna. Ja horrek eurkoketan aizen pentsatzen da ben, nik egin got. Bai? Egin got. Bai. Apa, hori da. Zurte de fuera. Hoi da. Akordatzen naiz, zelan Alex zubiti bera bota zen duen. Salto zein barduk, zutik edo buruz, aurrea begira. Bai, Alexi, estrenaldian ederra prestatu zioten. Ui. Hori da, horren nigo barduk lehenbizi izango hau, Akatzean, Horrela, Alex prest. Are pasekoan, bilorrek isa joa. 2, 1, Alex! Bi errepidearen top zerrendan, 6. postuan, txiki, bang, bang! Ez. Ez. Ez, bale. Ba horixe, 6. postuan rock taldeak ere gure antzera errepidean ibiltzen direla erakutsiz, Betagarri taldea. Arrapatu bat, Alex, abertzu kapazera, begira. Arrapatu dut, hemen. Gero guri esaten digute surrealista garela, baina begira bi errepideanekoak ere monjaren historia horrekin. Edo sagardotegian egon zidanean dena kupel barruan, rockeri esan behar diot, nerekin etortzeko zalakoak ere itxeko gogoak badazkat. Ez da problemiko sartzeko. Bai, Kutxura galtzea. Bai, ez da problemiko. Ondo. Barreniko itxen dut eta aurrera. Nik baldintza bat jarriko jat, Burko? Vale. Ni sartzen banaiz, atzetik I. Vale, tira. Igual musea nengo jau, Bueno. Bai. Nahi tokitxoa egin orduan barro. Ja. Burko! Bai. Ire txanda. Eta lekua ba! Baina oso gogorra egin zitzaidan txerribodarena, Odol guzti horrekin eta karraxi guztiak. Godeu! Bai, dale ba! Zein izan den bi errepideneko unerik onena? Duda ala, txurruka eta goni aurrez aurre jarri zituzteneko, Ara, behar bada zuzeu agertzen zinelako ala? Barka. Ez gaude teatroa itxen Gabon? Ja prest? Prest dana prestemen. Hasi behar dugu gaur komentarista lanetan estrenatuko gata, Eozen gauza ingo dugu. Itxapeldun, aurrez aurre. Hasiratik favorito zein, Xabi? Horrela lehen begiratu batean. Ibilbidearen baitan egongo da. Hor ari zaio. Ustekaben harrapatu gainera amets txurruka Mikel Goñi, Hortxe dago gakoa, hortxe dago. Claro. Kara! Mikel Goñi behintzat den ausko oso berotuta ikusi dugu eta bera ohituta dago, 22 arteko partida jokatzen. Venga, betzen. Baina hemen 10 llegatzeko ere, uste dut ametsek lanak emango dizkiola. Arro ikusten dugu, Mikel. Beste sasoi batekin dabil, gorputza ere mehartu edo pixka bat sartu da eta harinago dabil eta berezko ere beti izan du horrek.
Atzera eta aurrera gutxitxo ikusi ditugu baino, azkenean bintzat, goñi txapeldun. Bakoitzak berean, errez menderatu du kontraria. Hori da kontua. Gauza batek harritu nau bereziki. Alegia, gu albistegitarako euskarazko testigantzak lortzen saiatzen gara, eta ez ditugu nahi adina lortzen. Arrazoi duzu, Maribel, izan ere oraindik bada tamalez euskaraz ikasi ez duenik, edo gutxienez hitz egiten ez duenik behintzat. Eta hauek berriz, egiptuarrak, txinatarrak, ginearrak denak jarri dituzte euskaraz. Naia, Kaixo. zer gauz ikastolan? Eskolan ondo? Bai. Badakizu txinarraz berbetan? Hitz batzuk esaten ditu, ezta, naia? Esaten du koko, txakurra esan beharrean esaten du koko. Koko da, txakurra? Bai, ezta, naia? Da ikasin bizu, eskedaz. Eske, por ejemplo, Frantzia joten mazaz, frantzesa berbaen bizu. Beste lan ezileke hori eskatu. Gero ezileke hori eran, ero janbez. Nik etxen dut euskeda, udetu kasteliano baino. Eske jateko, Zupe eske jateko. Ni ez da kegau, baina zeu hobeto. Bai, hobeto bai. Baina, zuk gina, ez duzu pentsatu adibidez, zuri arrantza, zu Senegaleran itxasertzekoa zara ez? Errize horrek firmi. Senegalen itxasertzekoa zara edo barrukoa? Arrantza ez daizu gustatzen? Ba, ez dakit, ez da proba, ez dakit. Ez igual probatu, ez da? Arrantzontzi batean, ez? Igual, bai. Zuen programan ikusten dauen hiru andaluze. Nek beste programa bate baino lehenago. Toni! Bitu! Basoa da danena. Da gure ostekuena bebai. Gure ostetik datorren beste gixaldi barri baten arena beba da. Da horretarako guk zein du da are itxibitxeu, geuri itxidozku moruen edo hobeto.